familiekin Kadakesea junitzen egin, ipetza hori, 12 urte, eta han oporretan gaudela, gauetan zehose burutazio batzuk hasi, han ikusi nituen pare gauzekin, eta burutik enezik kendu gainean. Oporretan junda, hortune, aitor esatiten bezala errotik martxak. Eta ezin burutik kendu, eta, bueno, bueltan, pixka lasaitu nitxean, baina gero, 2 urtea, ja zen nitxean, gero etorri, gero pipirire bai. Landuko atziben liburu idazten. Bateatik eta besteatik hasieran ezin izen genuna, gero azkenin zorionez, pipin lan egoera aldu zanez, behonek, hasieran denbora egitzakoela, baina gero esentzia hartu bertzula, berrian, eta orduan esentzia hori hartzen zanin, hasiko inola honekin. Hori, esan bezala, nola bi urte dola, txaitzen kafe bat hartzeko zeratu ginen Julio eta biak. Eta esplikatu zean, nola zeukala novela bat idazteko asmoa, zeukala hori egin harteko honik, eta nola inbertzula. Baina, bakarrik ezintzula eta laguntza bertzula. Pero, lagina ja nahiko horrelatuta zeukan gure batzen izanez. Eta, hasieran nik ere ez nekin oso ondoz nolako izango zen laguntza. Eta gero ikusi nola laguntza salagi, nola esan. Novela nahiko argi zeukan berak, ze historia kontatuko zuen, ze egitura izango zuen, eta gero egitura hori betetzen funda ez. Nire laguntza izan da gehiago, berak ja egiten zuna, berak izan duen bezala, totorrentzea. Ez hainbeste editore lana basatea historia hobe hemen kontatzea beste leku batean baino, edo gehiago hizkuntza aldetik, edo ez bakarrik hizkuntza, baina redakzio aldetik, redakzio idazketa aldetik orokorrean. Baina historia eta historiaren egitura eta hori Julenek berak neko argiz. Hori badu pixka bat kulebroitik, gogorazten duen hori batean Goenkale ere, txakolindegi bat dago, famili kontua daude, herriko kontua daude. Eta, nik uste bere karpena egiten dula, erautako novela bat, jende askoentzako izan daitekeela irakurgai interesgarri bat, eta gainera badauzkala, izkeraletik ere askoetiko esan moldeak, askoetikoak eta ingurukoak, eta alde hortatik ere badula egiten dula karpen bat, eta ez dakit izkerra dut jende asko guztoko izan duela. Eta bat zan, Julenek oso garbizaken, 2 ipuiz hartu nahi zitula liburun barruen, eta zenek idatzi behar zitu nire. Edurnek idatzi behar zitula. Eta hori, kokatzen gari maia ontxela urte betenen pipik izan duen bezala, Kadakesea behineango gineke, Kadakesen izen ginen ekainen erdialdea, eta einkizuneko jezian Kadakeseako bat behintzet hori, han ikuiek eta nolabait borobitzie, eta gero liburuei harremati imateko bidiek goginduek topatzea. Aldi berien, Kadakesen gendela bari euta, eta taldire, nolabaiteko liburu alago koezio bat emateko hori bai, eta nire liburutik gure liburuako pauso hortan. Eta, Kadakeseko viajie, helburu horien arabera, zanek hemen astebuka bat pasaren, hostilien erten gendun, eta hostilien erten gendun entiken, zanek lehenago kafi hartu gendun Puente la Reina, ondoren alpikat Lleidako zelien bazkatu gendun, gero aia goinaren nure geldiate bat ingendun, eta gero, kotxeko tertuliek dana juntzila alimentatzen liburue, eta dana juntzila elikatzen liburuko giro esan gozo hori. Eta ekarri zituen, sorpresa uste gabeko desente proiektutan gertatzen bezala. Proiektuan burundak ez unien, gauza asko topazitu zuen eroko bizitzan, proiektu hortako baleiogarri izan laizkenak, ustez, gehoietako batzu beste fitxik balio, eta albo gauti berziteia. Baina kasu honetan, bat berezik izentzan oso emankorra, eta da Kadakeseko bertako emakume baten figurie, Lidia Noguer izeneko emakumea,
bere garaien Dalitarran laune izendakue, Lorca zaututakue, Ebione Idorz zaututakue, orduan idazle, literatura eta arte mundukin lotutako personie. Esan behar dut, beha zala arrantzale giroko persona bat, famili xume batekue, baina bere amama zen hankadakezen bertan oso ezagune, da Sabana Sorgina ezela, ezagutakue. Orduan, horrek, hainbat idazketa egitu zabatzi zizkun erremati emateko. Eta baita aurreko ire beste ikuspegi bat emateko. Orduan, horrekin batetiken hori eta bestetiken jo ikuilek eta hain ondo guntzien borobiltzen, baina erremate gertu da ginen horrekin. Kadekeseko erremati horrekin. Prozesu gehi zen dela hori jo. Gero, historixe, novela danantzako novela normal bat esan daiu, neuk esaten hori, pipo izaten aretzako, igual, udean irakurtzeko liburu neko erresoxetako, Udeako giroko plaire junda, ez? Eta gaina, baina guretzako biziozako balio kadakeseko hori du ipe, eta haber bueltatzen gehan, eta nahi irakurri, eta nahi duzten kritikako bilatu, benetako gordi, lasai.